Jobek proiektu honetan rol desberdina dauzka. Esate baterako lehenengo eta behin, guk komunikazio arloko arduradunak gara, gero Euskadin egingo den kasu praktikoan partaidea eta batez ere ingurumen aspektu guztiaren arduradunak, eta hirugarrenez ikerketa soziologikoaren arduraduna material honen erabileraren inguruan egingo den estudio soziologiko honen arduraduna izango da. Euskadin sortzen dira iaia 1.000.000 tona eraikun hondakinak. Orduan egin behar duguna da material horrek berrizkuratu eta berrerabili obra berrietan. Horretarako teknologia behar dugu, horretarako politika behar dugu, norma berriak eta enpresen sustapena. Euskadin 60%tik gora berziklatzen da eta ez dana bezikatzen bertederetara joaten da, eta hori guretzat azkeneko aukera izango da. Materialak berrizkuratu eta berrirabili beharko dugu.